Fontes Linguae Vasconum aldizkari zientifikoa, erreferentea dena, 50 urte bete ditu aldizkariak. Aurten 2019an ospatzeko martxoaren hasieran kongresu bat egin zen, eta orain ikusgai dago eroakusketa bat Nafarroako artxibategi nagusian. Gaur hemen zuzendaria daukagu, Ekaitz Santazilia, bere historiari buruz eta honen inguruan aritzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Ederki. Ongi, 50 urte, ospakizunen artean, ez? Hori da, hor gabiltza. Orain lasaixeago, baina batez ere aurreko urteak nahiko frenetikoak izan dira, 19 dena prest ailegatzeko eta dena txukun prest izateko 19. Bai, esan bezala martxoaren hasieran biltzar bat izan zenuten. Bai, hor nazioarteko biltzar bat egin genuen. Aspaldi edo sekula ez da horrelakorik egin Iruñan ikidaki dela, eta izan genituen 3 hizlari plenario, Lola Pons, Sevillako Unibertsitatetik, Joaquin Gorrotxategi EHUtik, eta Lael Campbell, Hawaiko Unibertsitatetik etorri zitzaigun, hizkuntzen historian eta tipologian aditua, baina horretaz gain 70-75 hizlari baino gehiago izan genituen Euskal Filologiaren eta hizkuntzalaritzaren alor diferentetakoak, beraz, uste dut denera 150 lagun baino gehiago bildu ginela, eta pozik. Hitzaldiak eta tailerrak ere eskaini ziren. Hori da, 3 hitzaldi plenario izan ziren, 3 pertsona horiekin, eta gero tailerrak tematikoak, eta hor bagiago euskal munduko jendea aritu zen, sintaxiaz, literatura, soziolinguistikaz, tipologiaz, dialektologiaz, denera 9 tailer, paralelo, eta beraz, hori, 75 hitzalditik gora azkenean. Bai, argitalpen edo aldizkari akademiko honek lantzen duena, hori hizkuntzalaritza delako, euskal... Hori da, Euskal Hizkuntzalaritza aldizkari bat da, aldizkari zientifiko bat da, Nafarroako gobernuak publikatzen duena 1979tik, 50 urte beraz aurten, eta ikerketa zientifikoa publikatzen ditu. Ez dira, inoiz olakorik ikusi ez duenarentzako, ez da argazkizta kolorez betetako aldizkari bat, esan dezagun testuak hartzen duela hor protagonismoa, eta idazleak beti zientzia munduko jendea da, Euskalaritza, hizkuntzalaritza munduko jendea. 79an hasi zen orduan argitaratzen. Esan duzu foru gobernuaren eskutik? Bai, diputazioak orduan bazuen kezka bat eta orduan Printzipio Biana instituzioko burua zena, Jose Esteban Uranga, joan zitzaion Jose Mari Satustegiri, sakandarari, apezari, esanez, behartzela zerbait, azken ikerketak euskaran eta etnografian eta publikatzeko, eta hor sortu zen, erabaki zen sortzea 2 aldizkari. Fontes Linguae Vasconum euskara kontuetarako, eta Kuadernos de Etnologia y Etnografia de Navarra, horrek ere 50 urte egiten ditu aurten, kontu gehiago etnografikoetarako ez. Eta orduan hasi zen, hori izan zen, pixkat diputazioaren ekarpena euskarari eta euskararen ikerketari. Bianako printziaren erakundearen bitartez? Hori da, horrek kulturaren parte bat da gaur, garai hortan independentea zen, kultura arduratzen zen, baina ez zen kultura alorra, orain bai horren menpe dago eta oraindik ere horrek argitaratzen du aldizkaria. Eta zenolako 50 urte izan dira? Nik ez ditut denak ezagutu jakina, baina aldizkariak evoluzionatu du dudarik gabe, eta horregatik dago bizirik eta osasuntsu ez. Hasieran kezka zegoen, duela 50 urte Esteban Urangaren kezka zen, ea izango zen aski lan, eta nazioartean eta aldizkari bat betetzeko, euskarari buruzko aldizkari bat ez, eta denborak erakutsi du baietz, zergatik, hasteko Euskal Hizkuntzalaritzak saltoa egin duelako unibertsitateetara, eta beraz baditugu zientzilariak hortara dedikatzen direnak, euskarak ere pizten duelako interesa nazioarteko ikertzaileen artean, eta batez Euskal Filologia jakin duelako lan egiten, Euskal Hizkuntzalaritzak jakin du lan egiten estandar horrokorrak aplikatuz, ez gurean geldituz, ez itxitsiak izan ez, baizik eta justo kontrako, atzerrian formatuz eta nazioarteko metodoak gurera aplikatuz, ez. Izan ere, kongresuaren izenburua hori zen, ez? Linguae Vasconum, Fontes Linguae Vasconum, 50 urte metodo eta joera berriak. Hori da, Euskal Hizkuntzalaritzan eta Euskal Parentesi artean jarri genuen, hain zuzen ere horregatik, ez? Ez genulako bakarrik bilatzen, hemengo euskalariek egiten dutena, gehienok ezagutzen dugu elkar,
baizik eta jende hori erakarne genuelako, ez? Bueno, igual zuzenan euskara ikertzen ez duen jendea, baina beste hizkuntza batzuk ikertuta, bereek erabiltzen dituzten metodoak eta dituzten teoriak, igual aplikagarriak eta interesgarriak direlako guretzat, ez? Horregatik nahi genuen nazioartekotu pixkat gure biltzar hori. Bai, eta aipatu dituzun hizlariak hori mundu osotik etorritakoak. Bai, Hawaiitik hori izan da gure hizlari izarra nola baita esan, Lyle Campbell, ezagutzen genuen lehenagotik ere, eta bagenekien preste egongo zela etortzeko, baditu ja urte batzuk eta mundu mailan ezaguna da, baina bueno, animatu zen eta oso persona animatu da eta gurekin izan genuen bai. Bai, aberasgarria. Bai, dudarik gabe jendea oso pozik atera zen, euskalikoek eren ez da askotan ikusten dugun elkar, denek gore aipatu zuten horrelako gauza bat behartzela, batzuetan pilak kargatzeko, elkar ikusteko, bestela ez gara inbestetan elkartzen eta jende oso pozik. Esan duzu, zuk dakizula ez dela inoiz horrelako kongresurik ospatu? Iruñan biltzar nik dakidala ez, Euskaltzaindiak 80 urte ditzituenean biltzar handi bat egin zuen, baina gaietan ere igual orokorragoa ez, eta hola euskal hizkuntzalaritzari zorrotz lotutakoan ikuste zela sekula izan ez. Euskaltzaindia ere badago ospakizunen artean ere. Bai, egun urte bete ditu artean, bai. Bai, eta hori Iruñak orain dela gutxi ere beste kongresu, bai, badagoela, euskarak baduela zer ospatu. Bai, aurten gauza asko juntatu zaizkigu euskara batuaren urte hurrena, Euskaltzaindiarena, bai, eta hor gabiltza. Bai, hori aldizkarira bueltatuz, orain zuzendaria zuzara, zenolako erronkei aurre egiten diezu? Ba, esandakoa, kalitatea mantendu behar da, periodizitatea mantendu behar da, urtean bi aleatera behar dira zorrotz atzerapenik gabe, eta beraz, materialak lortu behar dira horretarako, gainera, aldizkaria doitu dugu, ez nik, hori lehenago ere aurreko zuzendariak Patxi Salaberrik abiatua zuen, doitu behar da gaur egungo estandarretara eta aldizkari zientifikoek bete behar dituzte oso baldintza zorrotzak formalak epei dagokienez, argitaratzen diren lanei buruz, bizirik segituko baldin badute, zorun gure erronka da aldizkari txikia izanik ere, saiatzea nazioartean eskatzen diren estandarroiek betetzen, jendearentzako erakargarria izan dadin bertan publikatzea eta aldizkariak maila izan dezan, orduan gure erronka hori da ez, eskakizun zorrotzoiek nola bete, albezain ongi, eta ez da erraz, gero eta eskabide gehiago daude eta baliabideak badirenak dira, ez orduan hori da gure erronka etorkizunari begira. Aldizkakotasuna orduan urtean bi? Hori da, ekainean eta abenduan, bi zenbaki urtean. Eta nola prestatzen da zenbaki bat? Jasotzen ditugu ikertzaileen originalak eta gaur egun aldizkari zientifikoan hori bezala bidaltzen dira lan horiek errebisatzera. Bidaltzen dizkio bi adituri, eta adituriek ez dakite idazlean orden, eta idazleak ere ez daki errebisatzaileek nori izan diren, anonimoa da prozesua. Eta egite dituzte txosten bana, eta argitaragarria dela esaten baldin badute, aurrera. Bestela esan zakete, argitaragarria, baina gauza batzuk aldatu behar dira, edo erabaki dezakete artikulak ez duela aski kalitaterik, edo ez duela enkajatzen aldizkarien izaeran, eta beraz, kanpoan gelditzen da ez. Orduan, jasotzen ditugun originaletatik, batzutan nola ibili behar dugu. Ez dira inbestere jasotzen ditugunak, eta aleak isteko baskilan izan behar dugu ez, eta batzutan batzuk bidean gelditzen dira. Eta gero, horiek horrazten dira, beste idatzaldi bat egiten dute, maketatzen ditugu, eta hori, puntu-puntuan ateratzen dugu ekainean eta abenduan, gainera open access aldizkari bat da, beraz, eduki guztiak paperean ateratzeaz gain, online paratzen ditugu hasiera-hasieratik, ez da hori pixkat aldizkari txiki honek eskain dezaken gauza bat da, ez, igual hizkuntzalaritza aldizkari handiek, epeak oso luze dituzte, zerbait argitaratzeko 2 urte behar dituzu, gero gainera pagatu behar da prozesuak aurrera egiteko, bai idazleak batzutan, bai artikuloen irakurleak, gurean dena da doainik, eta nahiko fit egiten ditugu prozesu horiek, beraz, hori da guk ekar dezakeguna ez. Azkenengoa, abendukoa, 125garrena? Hala uste dut, edo 26garrena, akaso. Enago segura egia zen, Eta zer aurkitu dezakegu azkenengo ale horretan? Azkeneko alean laguntza izan dut, izan ditugu bi editore, Beatriz Fernandez eta Anne Berro, zergatik eskaini diogulako, hori Fontesek ez zuen sekula egin lehenago, baina ohikoa da nazioarteko aldizkarietan, ale berezi bat egin dugu. Izan da, omenaldi bat Jon Ortiz de Urbinari, Deustuko Unibertsitateko hizkuntzelariari, ekarpenak izan dira denak bere omenez, ez? Beti ere kalitate estandar horiek errespetatuz eta prozesua segituz, baina bereek ibili dira editore gonbidatu lanetan, jendeari proposatzen gauzak bidaltzea, Jon Ortiz de Urbinari gorazarre egiteko. Beraz, azken alea beretzako eskainia.
Eta esan dugu ere sarreran ikusgai dagoela erakusketa bat martxoaren amaierara arte. Bai, hori da, urteurrenaren ekitaldien artean, hori ere badugu, esan beharra da, badugula webgune bat ekitaldi hori guztiak biltzen dituena, eta hori da irubebikoitz.fontes50.es. Eta hor arkitzen dira biltzarrari buruzko informazioak eta baita erakusketari buruz ere. Eta erakusketan, paperezko altxorrak deitzen da erakusketa. Eta zergatik, esplikatzen delako pixka bat aldizkariaren historia, nola sortu zen, ze giro zegoen Diputazioan eta Nafarroan garai horretan, euskararen aldeko saila nola existitzen zen, eta saritzen zituzten umeak euskara jakiteagatik, txikitxoak, hartzaketak egiten zitzaizkien, bertsolari txapelketak, eta testuinguruetan jaiotzen da Fontes, ez? Horri buruzko dokumentazioa ikus daiteke, eta gero gainera egin dugu nik uste paregabea den testu zaharren, euskal testu zaharren bilduma bat, denak originalak. Eta hori ere, sekula zutuzte hainbeste testu original batera dagoen. Baditugu egiazko Arribitxiak Lazarragaren eskuizkribu euskararen historia irauli zuena, Leireko kartulario 11. mendekoa, ez dakit Bereainen dotrina, ale bakarra ezagutzen da munduan, eta hor dago ikusgai, Axularren gero, Leizarragaren testamendu berria. Beraz, niretzako altxor bat, nik gustara biziko nintzateke hor erakusketan bertan Nafarroako artxibo orokorrean. Eta nolakoa izan da bilketa hori? Oso aberasgarria, esan beharra da, oso aldeko jarrera izan dutela artxibokoek eta erraztu digutela dena. Beraz, gure lana izan da komisario gisa testuak aukeratzea, dokumentuak aukeratzea, eta hori buruzko ohartxoak idaztea, beraz, ederki pasa dugu hori prestatzen. Oso interesgarria, Hala uste dut, jendea uste dut ere oso pozik dagoen, harrituta ez, jendeak ez du espero, sartu behar duzu artxiboan, jetxi behar duzu sotora, eta jendeak ez du espero horren beste Arribitxi batera ikustea, eta uste dut deigarria den. Gainera esan beharra da, astelehentik igandera dagoela zabalik, asteburuak barne, beraz, goiz eta arratsalde, beraz aitzakiarik ez bisita bat egiteko. Jendeak honen berri izan du, gerturatu eginda? Hala uste dut, egia esan ez ditugu bisita kontatzen, baina egia du kaka eman dugula komunikabideetan eta besteak beste interneten, hori hor dagoela aditzera emateko, eta uste dut oihartzun mediatikoa izan duen ona, eta beraz hor dago. Esan duzu aldizkari honek testuak zientifikoak dira, zenolako publiko motari zuzenduta dago? Bai, aldizkari zientifikoak zuzenduta daude publiko zientifikoari, espezializatuari. Egia da ez dela pelukerian irakurtzeko aldizkari bat, ez? Baina, pixkat hori gizarteratu nahi dugu. Aldizkaria ez ezaguna da edo zen, hain zuzen ere horregatik, ez? Oso publiko espezializatua duelako, baina hor esan beharra da, Nafarroako gobernuak 4 aldizkari zientifiko publikatzen dituela, eta horiek pixkat gizarteratu behar dira, ez? Publikoak dira, diru publikoarekin egiten dira, eta pixkat erakusketarekin, biltzar honekin, bilatu nahi izan duguna, gizarteratze hori ez, jendeak ezagutzen, hor dagoela aldizkaria. 50 urte hauetan zehar aldatzen joan da? Bai, hori da. Hasieran esan bezala, beldur hori zegoen, beteko ote zen, ez zegoen hainbeste jende, hau euskara ikertzen, modu zientifikoan, eta hor batez ere, Fontesen badu, Fonteseko doloko koletilla bat, da estudia et documenta, beraz, ikerketak eta dokumentuak ere bai. Beraz, parte handi bat Fontesen aleak betetzeko eta bazen testu zaharrak ezagutzera ematea. Jendeak etxetan zituen paper zaharrak, artxibotan sakabanatuak, ikertzailentzako eskura jartzea, horien transkripzio eta edizioak, ez? Oraindik ere Fontesen parte importante bat da, baina adibidez hori eginago dago, ez? Orain testu gehienak ezagunak dira, baditugu edizioak, oraindik ere badago lan egiteko, ez? Eta orduan ikerketak igual pixu handiagoa hartzen du. Gero, baziren orduan nazioarteko ikertzaile batzuk, gaur egun denak hilak daude, eta haren igual kontribuzioak lokalagoak dira, baina kalitatez ere hobeak, esan bezala nazioarteko estandardeiek aplikatuta, beraz, edukiak aldatu dira, eta lan egiteko formare aldatu da, zientziak berak aurrera egin duen neurrian, ez. Eta oraindik zer dago egiteke zure... Zer dago egiteko dugu, esan bezala, eskabide horiek, nazioarteko eskabide horiek betetzen segitzea, eta orain saiatu behar dugu aldizkaria indexatzen datu base diferentetan, hori importantea da ikertzaileentzako, beraien kurrikulumentzako, eta bera saiatu behar dugu, hor dauden eskabide horiek ahal bezala betetzen, egiteko dugu esate baterako, sare igual internazionalago bat batzorde zientifikoari begira, lana badugu webgunea elikatzea etengabe, hori ere doitzea eskabide estandar horiei, lana badugu.
Zer da, zure ustez, erreferentea bihurtu duena? Bueno, ez da bakarra, esan beharra baitugula aldizkari onak ere Euskalaritzan, ez da bakarra, erreferente, azkenan adinak ematen dizu pixu bat, ez? Eta gero, etxeko lanak egin izan, esan bezala, garaizateratze hori, Fontes publikatzen duenak badaki, urteren buruan, urteterdiren buruan, lana argitaratuek ikus dezakeela, errebisio sistema zorrotz betetzen dugula, beraz iruzkinak jasotzen dituzte. Etxeko lan horiek metodikoki eta sistematikoki egitea aldogun neurrian behintzat uste dut horrek eman diola oihartzuna, ez? Eta jakin izana, hori gaur egungo moldetara eta estandar zientifikotara moldatzen, ez? Hori nik uste dute bere bizikoa izan dela. Urte hurren hau ospatzeko ekitaldi gehiago egingo dira? Bai, asmoa dugu gauza divulgatiboren bat gehiago egitea, ez dakit kontzertutxoaren bat, edo hitzalditxoaren bat, oraindik lotzeko dugu hori, emeretzia, handik badugu denbora. Egia da, egin dugula dagoeneko bideoklip bat, hori ez dugu aipatu, hartu dugu bide batez erakusketan ikus daiteken testu zahar bat, Amenduzen Heresia, Amenduz zen Iruñeko familia aberatseko semea, merkadear bat, eta gelditu zen umezurtz. Eta izan zituen arazo asko ekonomikoak, familiarekin epaiketak eta dokumentazio guztia gordetzen da Nafarroako artxiboan. Eta Menduz honek idatzi zuen olako poema moduko bat euskaraz, 16. mendeko euskaran, Iruñeko euskaran edo segurazki, bere pena kontatzen, ez? Eta guk egin duguna da erakutsi hori dela genero literario oso ohikoa berpizkundean, ez direla bertsoak enduzen ere, bezik eta poesia dela, elegia bat dela, eta euskaraz. Orduan egin duguna da, horren proposamen bat, jarri diogu 16. mendean oso ezaguna zen musika bat, Luis de Narvaezena, hor moldaketa bat egin dugu, eta grabatu dugu, eta gainera gero bideo egin, laster jarriko dugu interneten, baina erakusketan ere ikus daiteke bideoa, eta proposamen hori ez, nahiz eta euskaraz izan ez duela ala beharrez herriko izan behar ez, poesia kultua dela, euskaraz egina, eta hori da Menduzen Heresiari buruz egin dugun bideoa ere. Ze polita, Bai, ala uste dut, eta txukun gelditu den, gainera bideoa bera grabatu genuen Iratzeko monasterioan, aurko klaustroa berpizkundekoa da, egia da ez dugu arkitektura gehiegi berpizkundekoa Nafarroan, orduan aukeratzea leku bat garaiarekin bat zetorren atzen erraza izan, eta han aurkitu genuen parajea ederra. Bai, gainera, bai. Orduan, hori momentuz bideoklip hori igoko duzue, orain ikusgai dago martxoaren amaiera arte. 31 arte erakusketan. Artxibatekin nagusian. Oraindik esan duzu urtea gelditzen dela gauza gehiago egiteko. Eta ikusiko, zer ematen duen urte honek. Bai, eta hemendik gutxira, ekainean zenbaki berriak argia ikusiko du. Hori da, horrekin ere ari gara, dagoeneko lanak baditugu, orain horrazten eta maketatzen ari dira, eta ekainan puntual hori izanen da, ale berria eta baita interneten ere esan bezala. Bai, hori esan duzulako, libre dela, ara aldizkaria lortzeko ikusteko. Hori da, edukiak denak libre dira, open access, eta publikatze prozesua ere debaldekoa publikatzailearentzat, aldizkari handi batzuek kobratu egiten diote autoreari, eta gero gainera jendeari konsultatzeagatik hemen prozesu guztia debalde da, zientziak nire ustez behar duen bezala ez. Testu akademikoak eta beste 50 urte lortzeko bidean, ez? Hori da, ez dakit, espero dut nik egon behar izatea beste 50 urte hauetan, erreleboara izatean izbait, baina dudarik gabe beste 50 eta egun baldin bada, hainbat hobe. Mila esker Ekaitz gurekin egon izanagatik, eta hurrengora arte. Mila esker zuei.